Nik gure txean arau bat bakarri dago. Zukaldeko gauzak ez ikutu inor. Zukaldean eria da. Hori da. Zegia da, nik garbi gaiua ustutzen duanean da, nabaritzen du noiz bikoteak gero ustutzen duen, ze gauzak, ba, tituzten nine duan moduan da. Nik ez da, hau, utzi, ez du ere inau, nire tolo de terrenua eta. Eta gustatzen jakitia, ze gaina, zukaldea batzu da mada pipa, eta jun ona, eta hau egin jata hartu jozu, eskura izatea. Ez da ikusi hori, badakizu hor da hola, bai. Eta, bueno, eta hortaz aparte, zukaldean gaiu gehiagi dauzka gorro, eh? Erabiltzen ez ditugu. Bai, bueno, bai, bai, eta pandemia ondoren gehiago. Gehiago? Bai. Bai, eh? Bai, pandemia ondoren bereziki. Danak ibilidea masterchefera jolazten etxean, eta okinak, eta... Bai, 8.000 gauza dauzkate, gerora erabiliko ez dituztenak, eta gainera espazio pilo bat, bai, horrela izaten da. Gako bat esatea dizuetan eta guztiz zukaldaren historiarekin? Hori, etxeko gatazkak eta hola ekiziteko edo saiesteko galdera edo, bere kasuan bezala, nik zukaldatzen dut, honi, eitzen egin zukaldian, beraz, nik erabakitzen dut zein antolaketa mota, nu jasotzituten gauzak eta uta beste. Eta berdina etxeko beste ere mutan esan genezake. Zenbaitzutan izaten da, maitan elagundu behar diazu, oso azarren agon ere bikotearekin, zargatik, bere armairua, bera hortxe, bere armairua gaizki dauka. Eta, karo, hor, esan behar diozu modu goxo batian, eske bere armairua da, bere armairua ez da gaizki daukala, dauka bere modura. Ze, ordenak badauzka irizpide objetibo batzuk, ez? Baina gero oso oso subjetiboa da, orduan bakoitzak erabakitzen du nola eduki eta nola ze eduki. Beraz, nik uste gauza horiek errespetatu egon behar dirala. Azkenean da, nire sukaldea honeako eta txarreako. Da, nire sukaldea, sukaldea nahitzeko, garbitzeko eta mila gauza itzeko. Bai. Bai? Erropak etxean jasotzeko garaian da, orga, ba, lehortu, ba, plantxatu eta hori, eta hori hori gainean, da bakoitzak bere armairuan txukutze ditu, nahi dut, ni bikotean armairuan esertzen, eta bera nerian, nek antzotzi joan, nik. Naizun moduan. Ba. Ez que bestela diskutitzen dugu, ez tabaida dazkagu berreztan lekuan.